soineko bat egiteko prozesua? Kontatu nola izaten da? Niretako da esperientzia bat. Niretako, beti eskongaiei beti kontatzea utziet hori ez, deitzen duztienean, eta gero bizitzen dauienean, benetan esaten dago ez, lehen hau etorriko banitza, gehi hau disfrutauko neban, ez, beti geratzen diez horrekin. Prozesua, azkenean da, niretako bezeru ezautzia, bai eskongaia kasu gehixenetan, bera ezautzia, berakin geratzia, azkenean leheneko itzordi bizaten da, bartu eman bat, ikustia, feeling hori daukogun, eta diseinatzia zerbait ez neure bapateko hori ez, bera apurtxo bat ezaututa, zer etortza jaten burura, eta hor solasaldi oso motz bat izaten da, da gero oraia proposamen bat itxen dutziet diseinu konkretu batzukin norberantzako, eta hor poliki-poliki lehazten gara, oialak topatzen, neurriak hartzen, eitzen dugu tual edo prototipo edo bat ixara edo antzeko oial baten ikusteko patroiak ondo dira zela, eta horri hasten gara soinekua josten. Orduan, prozesua ez da luzia, niretako ez da luzia, baina politxe ikusten duzulako diseinuan arlo danak eta zelan doian ere ikitzen soineko hori. Argi izan zenuen ezkontza soinekoak diseinatu nahi zenituela? Igual bai, baina baita gustatzen jatasko sortzia edo fantasia, ez azkenean eskongaiek hori moten daue. Orduen, ez dauketzu horren beste muga, igual kalerako arropa bat diseinatzeko orduan bezala. Horren ikuste dut, diseinatzeko orduan eta oialak aukeratzeko orduan askatasun bat emoten dauela, eta horregatik bai izan leike, igual, ez dakit red carpet edo alfombra gorrixak eta bai horregatik asko gustatzen jat. Horbe sorkuntzak bai askiagoak dieselako eta izan leike igual potentiagoak, soinekuak. Nola ikusten duzuzuk Amaia egungo moda kontsumoa? Txarto. Txarto, baina uste dut hasi garela edo piztu dala apurtxo bat kontzientzia hori ez. Hainbeste, bai, sare sozialetatik edo medixotatik hori ez, apur bat green hori. Etorri dela zeo zer, baina uste dut asko dagoela aldatzeko eta asko daukogula eta neu barne, nik uste dute sartzen garela danok gurpil berdinean eta daukegu kontsumo ohitura batzuk eta ez bakarrik kontsumo baizik eta ikusten dute akademian asko, dana prenda berri bat eitxia gurot, baina igual bai armaixuan daukoten nahi bigarren bizitza bat emotia oso importantie da. Eta erosteko orduan, zer esango zenuke, zu gutxiago baina hobeto erosi? Nire ustez bai, eta kalidade hori ez. Iraungo dauen zerbait, eta betirako badakit ez dela ezer, baina behintzet, iraungo duzkuna eta aukera gehiago amungo duzkuna, eta bai, uste dut, pentsau behar dugula 10 aldiz, 2 aldiz ez, 10 aldiz erosi behar dana. Aurretik. Bai. Eta alda da, gertuan erostia.